Datorren azaroaren 25, emakumeen kontrako indarkeria desagerrarazteko nazioarteko eguna da, eta urtero bezala, Emeki elkartetik Hondarribiko udalarekin eta herriko beste eragile batzuekin elkarlanean ekintza ugari antolatu ditugu. Gaur egun oraindik ere emakume izate hutsagatik diskriminatuak eta baztertuak izaten jarraitzen dugulako, eta indarkeria matxista gure gizartean oso presente dagoelako, ezinbesteko ikusten dugu kontzientzia pizteko gaur aurkeztuko ditugun ekintza hauek urtez urte antolatzen jarraitzea. Eta gaurko prentsaurrekora Emakunderen aurtengo kanpainaren leloa ekarri nahiko genuke, ez da zure arazoa soilik, gurea ere bada. Mezu honek oso ongi islatzen duelako Emekik herriarekiko eta bereziki herriko emakumekiko duen konpromisoetako bat. Ez zaudete bakarrik, hemen gaude. Antolatu diren ekintzen bitartez, elkarzaintzaren garrantzia, emakumeontzat seguruak diren espazioak sortzearen garrantzia eta noski kontzientzia piztu nahiko genuke. Esan bezala, Emeki emakume elkartea herriko emakumeon topagunea da, eta lanean jarraituko dugu gizarte berdinzaleago baten alde. Tamarak esan duen moduan urtero hemen elkartzen gara, azarako 25 emakumeen aurkako indarkeria desagertarazteko egunaren baitan egiten diren ekitaldiak antolatzeko. Eskertu nahi dut berdintasun teknikariak egiten duen lana eta kultura teknikariak egiten duten lana. Azkenean, aste hauetan eta egun hauetan egiten diren ekitaldietan Emeki elkartearekin batera sekulako lana egiten dute, eta helburua argia da, indarkeria matxistaren aurkako mezuak horren aurka atera behar dugu, eta herrian kohesioa bilatzen lortu behar dugu. Ekitaldiak dagoeneko hasi dira egiten, batzuk bitzi izan ditugu, aurreko astean antzerki bat egon duzan, aste honetan ere bai etorri da El Salvadorretikan emakume bat, proiektzio bat erakustera, eta udaletik oso argi daukagu indarkeria matxistaren aurka jardun behar dugula, ekintzak egin behar direla, herrian geroz eta gehiago atera behar dugula, zer esanik ez, ze mezu zabaltzen ari diren mundu guztian, eta ematen du lortutako eskubide asko galtzear gaudela, orduan oso importantea da feminismoak aurrera egitea, eta denon artean lortu behar dugu hori. Beraz, udalaren partetik oso eskertuak esan bezala Emeki elkarteak urtero antolatzen dituen ekintza guztiekin, eta esan hor egongo garela. Azararen 25-ari begira, urtero bezala tximeleta sareak osatzen ekintza aurrera emango dugu herriko 3 eskolekin, eta egia da lanketa handia egiten dutela, bai Talaia eskola, Egiluze ikastetxea eta Ama Guadalupekoa ikastetxea, eta urtetik urtera geroz eta aur gehiago etortzen dira, eta urtetik urtera sarea ere handitzen joan behar izan gera, lan asko ekartzen dituztelako. Egia da, egun honi begira bereziki eskatzen diegula, hemen Emekin ikusten dituzuen tximeletak ekartzea, zergatik. Azararen 25-ean, Republika Dominikanako 3 ahizpa hil zituztelako, eta 3 ahizpa hauek ziren tximeleta ahizpak, bezala ezagutzen ziren, eta orduan azararen 25-eko simbolo bada tximeleta morea. Horregatik beraiei eskatzen dugu tximeletak ekartzea, eta martxoak 8 plaza tximeleta morez betetzen ditugu mezu edo adierazpen ezberdinekin.